Bagoiti bere lehendakari Valentin Urionako elkartekoa eta zizimauziek ganak aurrezkoen eredolea envía odurto católico carrera. Sono subito pronto verás aquí, anti ero enseguida el te amato Isabel. Bai, minutu urteko aldea, ez da handia hori nioz, atzean dator, atzean ja tropela guzti dator olako dekot, eta bakarrik lan egin dut da, turista pasilla zinetan. Baina, bueno, Animo guzti hori, horretik ziku, gortzera, Ese calor no, tranquila,